Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur Iruña optikatik Iñaki Muñoz etorriko da. Egun hauetan ospatuko den Iruña Stock deskontu azokari buruz hitz egitera. Orain besterik gabe has gaitezen saioarekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titular nagusiak dioenez, 9.000 nafar inguruk demanda jar dezakete beren gehiegizko hipoteken IRPH indizeagatik. Gainera, Notiziaseko gaurko azalak azpimarratzen duenez, Txibitek Nafarroa jarri du orekaren eta politika erabilgarriaren eredu. Argazkian, bestalde, xotak eta anaitak kopan erronka dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroak enplegua sortzen jarraitzen duela jasotzen du azal honek, baina langabezia handiagoa duela. Eta koronavirusaren lehen biktima, otsailaren 13an Valentzian hil zela jakinarazten du. Bestalde, sexu askatasunaren legeak emakumeen eskubideak indartzen dituela nabarmentzen du, zigor gogorragoekin. Eta bukatzeko, nekazariek ez dituztela diru laguntza eta kalte ordainak diru sarrera gisa kontatuko aipatzen du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Europak 5.000 nafar baino gehiagori hipotekaren IRPH indizea erreklamatzeko aukera zabaldu diela dio titularrak. Argazkian aldiz, sadarren zimendu berriak ageri dira. Horretaz gain, egunkari honen azalak jakitera ematen duenez, otsailaren 13an hil zen lehen pertsona koronavirusagatik Espainian. Bestalde, Txibiteren hitzak jasotzen ditu. Esanez, Bilduk erabilgarria izatea erabaki duela, Navarrasumak barrikadan geratzea erabaki duen bitartean. Gainera, legedi berriarekin sexu delitu guztiak agresio kontsideratuko direla nabarmentzen du. Eta bukatzeko, iaz Nafarroan hezkuntza sailak ideia suizidak zituzten 28 ikasle hartatu zituela jakinarazten du. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak Europar Batasuneko auzitegiak IRPH indizeagatik afektatutako pertsonen alde egin duela dio. Argazkia aldiz, martxoaren 3ari eskaintzen dio, inpunitatearen kontrako memoria biziaz mintzatzen den bitartean. Horretaz gain, Matxauman antzerki dokumentalari ere tartea eskaintzen dio, indarkeria matxistaren kontra egiten baitu. Gainera, sexu askatasunaren lege berrian, adostasuna funtsezkoa izango dela jakinarazten du. Bestalde, Europar Batasunak migratzaileen aurkako jarrera grekoa bermatu duela jasotzen du Garak azalean. Eta bukatzeko, protokoloak ez duela 0 pazientearen bezalako kasuak detektatzeko balioa aipatzen du. Ikus ezagun berriako azala. Albiste nagusia, indarkeriarik gabeko erasoak ere sexu erasotzat hartuko dituen legea prest dela da. Argazkiaren bidez aldiz, Osakidetzak osasun arloko 100 langile 40 aldian jarri dituela adierazten du komunikabide honek. Horretaz gain, Espainiak irakasle izateko urtebeteko praktika aldi bat eginarazi nahi duela ere jakinarazten du. Baita Macronen pentsioen erreformak aurrera egin duela ere, zentsura mozioak saihestuta. Bestalde, Turkiak iheslariak hartzeko Europarekin egina zeukan ituna bertan behera utzi duela ere nabarmentzen du. Eta gaia aldatuz, Europako auzitegiak ez duela IRPH indizia ezeztatu dio, Espainiako epaileen eskuetan utzi duela baizik. Kirol arloan, Aimar Olaizola pilotariari egindako elkarrizketa dakar gaurko berriak, eta bukatzeko kulturan ikuspuntu jaialdiaz mintzo da, Zumikirik eragindako emozioa zain zuzen. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Frankismoak emakumeen aurka erabilitako errepresioari buruzko hitzaldia antolatu dutela dio albiste nagusiak. Horretaz gain, Nafar gobernua Lesboseko pertsona errefuxiatuak hartzeko prest azaldu dela jakinarazten du komunikabide honek. Eta bukatzeko, gobernuak genero indarkeriaren biktima diren emakume langabetuendako formakuntza bekak martxan jarri dituela ere jakinarazten du. Eta horretaz gain, Maria Txibite lehendakaria atzo Madrilen egon zen. Maria Txibitek esan zuen gutxiengoan dagoen gobernu bat ez dela ahultasun bat, politika publiko hobeak egiteko aukera bat baizik, zentraltasunetik abiatuta. Izan ere, beste indar politikoekin akordioak lortzeko beharrezkoa den elkarrizketak esan nahi du lortutako konpromisoak orekatuagoak izango direla eta sentsibilitate asko handiago bati erantzungo diotela.
Maria Txibite Madrilen izan zen atzo goizean, Europa Press albiste agentziak antolatzen dituen gosari informatiboetan parte hartzeko. Eta bera buru duen gobernuaren lehen 6 hilabetetako balantzea positiboa dela esan zuen. Hitzaldian, lehendakariak gogoratu zuen egungo foru exekutiboa 4 alderdi politikoren arteko akordioaren emaitza dela, eta haren ustez, haien arteko engranajea orekatua izatea lortu dutela. Koalizioan gobernatzeak, esan zuen, ez du esan nahi alderdi bakoitzaren espazio politikoa deuseztatu behar denik. Aldiz, akordioarekiko leialtasuna, kohesioa, konfiantza eta konpromisoa esan nahi du, asmo handiko proiektu honekiko konpromisoa, guztion ona gainetik jartzen duelako eta gure garapen ekonomiko eta sozialaren ereduari izaera sozial eta berritzailearekin begiratzen diolako. Eta bukatzeko, Arizkun Rock jaialdiak aurtengo edizioaren data iragarri du. Ikusi ditzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur tenperatura pixka bat igoko da eta euria egingo du tarteka. Goizean espero dugu batez ere prezipitazioa. Arratsaldean tartekatuagoa izango da eta azken orduetan guztiz atertuko du. Hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, eguerdi inguruan mendebaldekoa, baina ez du atzo adina indar izango. Tenperatura pixka bat igoko da, batez ere ipar partean, eta bertan 19-20 gradu ingurura hurbilduko da. Bihar, ostegunean, ipar mendebaldeko haizea indartu egingo da eta euri gehiago egingo du. Goizak aurrera egitearekin batera, euritara joko du eta erruz egingo du, batez ere Kantauri isurialdean eta ekialdean. Arratsaldetik aurrera, zaparradak botako ditu, baina tartekatuagoak izango dira. Egunaren bigarren partean, tenperaturak behera egingo du, eta horrekin batera baita elur mailak ere. Arratsalde gauean, 1200–1300 metrora egongo da. Goizean goiz, hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, baina goizean bertan ipar mendebaldera aldatuko da, eta indartu egingo da. Arratsaldean, bolada oso gogorrak espero dira lekurik haizetsuenetan. Ikusi ditzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1678ko martxoaren 4ean, Antonio Vivaldi italiar konpositorea eta 4 urtaroak sortuko zuena jaio zen. Gainera, egun berean, baina 1864an, Alejandro Lerroux jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1984an, Gasteizen, izatezko bikoteen Espainiako lehen errolda ofizialaren irekiera izan zen. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Etxaurirekin hasiko gara. Martxoaren 8 dela eta 2 jarduera antolatu dituzte. Lehenengoa, ostiralean izanen da, arratsaldeko 6:30 Ubanin. Hirigintza eta emakumea izenburuarekin hitzaldia eskainiko da. Etxebizitza eskubidea eta hirigintza genero ikuspegitik tratatzeko asmoz. Bigarren jarduera aldiz, martxoaren 8an izanen da, goizeko 12:30 Etxauriko udaletxean. Bertan, Kabi Biluziak indarkeria matxistari buruzko dokumentala ikusteko aukera izanen da sarrera librearekin. Eta ondoren, bermuta eta tertulia egonen dira. Pasa gaitezen orain Galarko zendeara.
Martxoaren 13an, ostirala, Martxoa eta emakumea izeneko jardunaldia ospatuko dute Subitzako elkartean. 8etan, antzerkia, musika eta flamenkoa uztartzen dituen ikuskizuna egongo da. Genero indarkeritik askatasunerainoko faseak azaltzen dituena. Eta ondoren, 9:30 emakumeen afaria ospatuko da. Izen ematea martxoaren 8 arte egin behar da herri bakoitzeko kultura, kirol eta euskara batzordeko arduradunen bitartez, eta 15 euro ordainduz. Eta gai aldatuz, Galarko zendean, ostiral honetan egingo da Euskaraldiaren 2. edizioaren aurkezpena. Espartzako elkartean izanen da arratsaldeko 7etan. Galarko zendea alde batera utzita, jarrai dezagun Eguesibarrekin. Hilabete osoan zehar, ostiralero aisialdi gunea egonen da familiendako arreta zentroan, arratsaldeko 5:30 7:30. 6 eta 12 urte bitarteko haurrentzat da, eta ostiral honetan adibidez, jolas ezikideak egongo dira. Hurrengo ostiralean caf room bat antolatuko dute, eta hurrengo saioetan jolasak eta aintzinako jostailuak egiteko tailerra egongo dira. Jardueretan parte hartzeko, lehenagotik eman behar da izena familiendako arreta zentroan bertan. Horretaz gain, ostiral honetan, herrizar noten artean zikloa ospatuko da 6:30. Ziklo intimista honetan, emanaldi amateur bat eta gonbidatutako talde profesional batena nahasiko dira. Hori guztia, kandelen argipeko giro lasaian. Kasu honetan, Eguesibarko udalaren musika eskolako ikasleak eta Tejiendo Palabras talde profesionalak joko dute emanaldian. Igandean, martxoaren 8an, Virginia Morionesen La Princesa y el Dragón ikuskizuna egonen da Oteiza museoan goizeko 12:30 eta 3 urtetik gorako haurrentzat. Eta egun berean, baina arratsaldeko 5:30 Mary Poppins filma proiektatuko da Eguesibarko udal liburutegian sarrera librearekin. Hurrengo egunean, martxoaren 9an, ikasi zure fakturak ulertzen hitzaldia eskainiko da arratsaldeko 5etan familiendako arreta zentroan. Gainera, martxoaren 13an, familian euskaraz topaketa egingo da. Guraso euskaldunendako antolatutako topaketa honen helburua, esperientziak partekatzea eta soziolinguistikako aditu baten proposamenak eta ideiak jasotzea da. Topaketa parte hartzailea izanen da. Era berean, Paula Casaresek gogoetarako elementuak eskainiko ditu, euskararen transmisioaren gakoetan sakontzeko. Paula Nupeko irakaslea da, Euskaltzaindiako kidea eta tesi honen egilea. Euskaldun hazi Nafarroan, euskararen belaunez belauneko jarraipena eta hizkuntza sozializazioa familia euskaldunetan. Topaketa Sarrigurengo udaletxean izanen da arratsaldeko 5etatik 7etara, eta bai topaketan parte hartzeko eta bai haurzaintza zerbitzurako izenen beharra dago Eguesibarreko udal webgunean. Eta Eguesibarrekin bukatzeko, datorren apirilaren 4ean 21. duatloia Sarrigurendik aterako da. Eguesibarko udalaren eta Nafarroako Triatloi Federazioaren laguntzaz, Eguesibarko Iruki klubak kirol proba honi antolatuko du urtero bezala. Taldekako erlojupeko modalitatean eginen da aurten ere. Eta Nafarroako txapelketa izango da, sprint distantzian. Aurtengo edizioan, 2019an hasitako bikote femeninoen eta bikote mistoen modalitatearekin jarraituko da. Eta gainera, distantzia superesprinteko duatloi bat sartuko da, 150 korrikalari izanen dituena. Izen ematea irekita dagoia da, eta martxoaren 30 arte egin halko da. Bukatzeko, Iruñean, gobernu batzarrak barne analisiko prozedura bat abiatuko duela jakinarazi du. Aurreko legealdian, haur eskolen kudeaketari buruz erantzukizunik esigitzerik balego jakiteko. Hainbat jarduketa aztertuko dira, besteak beste hizkuntza aldaketa, enplegu publikoko eskaintza eta esleitutako kontratuak. Horretaz gain, eta Iruñearekin amaitzeko, Arrotxapeako Karbonilla Zentro Komunitarioaren zaharberritze lanak apirilaren amaieran has litezkeela zabaldu du udalak. Eraikinak beheko solairua eta lehenbizikoa ditu, eta plaza baten barruan kokatua dago, Marcelo Zelaieta etorbidearen 51. zenbakian. Zehazki, eraikineko beheko solairuan dauden komunak erabat zaharberrituko dituzte. Horretaz gain, aurreikusita dago kanpo arotzeria aldatzen amaitzea. Horietako batzuk berritu arren, oraindik ere 13 leiho aldatu behar dituzte, egurrezkoak ordezkatzeko.
Eraikineko sarrera nagusiko atea eta esparrua inguratzen duen esiko atea ere berrituko dituzte. Irisgarritasun lanei dagokionez, eraikinera sartzeko arrapala bat eraikiko dute, egun dagoena ordezkatzeko, beti ere indarreko araudiarekin bat. Era berean, plataforma jasotzaile bat instalatuko dute beheko solairua eta lehenengoa lotzen dituzten eskaileretan. Lehen solairuko erabilera anitzeko guneen intsonorizazioa ere hobetuko dute. Berritze lan horiez gain, proiektuak barne hartzen ditu lehen solairuko barne arotzeria guztiak eta beheko solairuko bi aldatzea, eta sistema eta kaixa elektrikoak ikuskatzea. Azkenik, zentro osoko sabaiak eta paretak pintatuko dituzte, emakumeendako udal arreta zerbitzukoak izan ezik, duela gutxi berritu baitituzte. Orain Iruña Optikako Iñaki Muñoz dugu hemen gurekin. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ondo. Ja, egongo zarete aurtengo azoka prestatzen, ez? Bai, bihar berriro 14. aldiz hasten gara Iruña Stokeko azokarekin eta bueno, ekimena prestatzen hori da. Eta azoka hau nola antolatzen da edo zer berezitasun ditu? Bueno, egiten duguna da aurten egin behar dugu desberdintasun bat, orain arte baluarten egiten genuen, han biltzen ginen merkatariak eta aurten berriz egin behar duguna da bakoitza bere dendan, egon behar da, honek errezten du, jende gehiago parte hartzeak, eta egiten ditugu eskaintza bereziak egun hauetarako. Orduan deskontuak, ez, azken finean? Hori da, azkenean egin behar dituguna da denboraldi bukaerako deskontu bereziak, hala da. Eta zuek optikatik edizio gehiagotan parte hartu duzu, Bai, hau da, laugarren aldia egiten dugula. Tarteka egon gara, eta orain arte esan dizuen bezala baluarteran jaten ginen, eta aurten dendan denez esan dugu errezago da prestatzeko eta dudarik gabe parte hartzen dugu. Eta uste duzue, zuentzat errezagoa da, ez, esan duzun bezala, jendearentzat gerturatzea ere errezagoa izango dela, ala? Bueno, ez dakit, azkenean baluarten zaudenean jende guztiak daki non zauden eta han daude eskaintza guztiak. Formatu aldaketa hau guri bai errezten digula, eta ea jendeak aurkitzen gaituen, hortarako publizitatea eginen dugu, eta nik uste dut baietz, aurkituko gaituztela. Eta azoka hau bihar hasten da, eta 3 egun dira, ez? Bai, biharretzi eta larunbat arte. Eta ordutegia normala? Bai, ordutegi normala, ez dugu aldatuko. Eta orduan, suposatzen dut izango duzue produktu sorta bat, eta bukatzen joaten denean, esan nahi dut azken egunean, egongo dira bihar baina produktu gutxiago deskontuarekin. Bueno, sartzen baitugu ala izanen da, bai, ala izaten da. Azkenean, produktu sorta, bihar normala denez guztia izanen dugu, eta bukatzen denean, saituko gara nahikoa prestatzen, baina azkenean bukatzen joango da. Orduan zuentzat aukera ona da, ez, azoka hau, ere? Bai. Ez bakarrik erosleentzat, baizik eta... Guk baita ere, egon naizen urtetan behintzat asko saldu dugu, bai. Deskontu handiak eginez, baina asko saldu da. Ikusiko da, ez? Aurtengo formatuak nola funtzionatzen duen jendearentzat, ze... Karo, orain arte jarraitzen egon gara formatu berdina, baluartekoa esan dugun bezala, baina aurten ez dakit nola izanen den. Gauza da, askoz denda gehiago parte hartzen dugula, orain arte 40-50 inguru izaten ginen, eta aurten ia 200era iritsi gara, eta hortaz pozik gaude, baina ea jendea etorriko den espero. Eta 200 denda hauek ze motatakoak dira? Guztiak desberdinak? Bai, denetarik dago, tekstila, zapatak, jakiak, altzairuak, denetarik dago, bai. Eta egongo dira, interneten kontsultatu daiteke, ze dendak edo... Non ikusi daiteke nork parte hartzen duen? Bai, Pamplona Stokeko webean ikusi daiteke hori da. Orduan bakoitzak depende zer interesatzen zaion, ez? Bai, begiratu zake lista hori da, eta hurbilduko dira. Eta horretaz gain dendak
ez dira bakarrik Iruña erdialdekoak, auzoek ere parte hartzen dute? Bai, auzo guztietan daude, adiz gu Donibanen gaude, eta Mendillorrin, edo Alde Zaharrean, Iturraman, hainbat auzotan hori da. Txapean, bai. Denda batek, honetan parte hartzeko zerbait egin behar du, esan nahi dut. Eskatzen dizuet, ezakit, baldintzaren bat, ala... Bale, hemen parte hartzeko, egin behar duguna da, auzotako, nola da? Merkataritza elkartea? Hori da, merkataritza elkartetan egotea, hori da. Horrekin ja nahikoa da. Apuntatu egin ginen eta horre egongo gara. Orduan, parte hartzen duten saltokiak gehien bat txikiak dira, ez? Bai, hurbiltasuneko azokak eta txikiak gehien bat, hori da. Eta merkataritza, auzoetako merkataritza hau sustatzeko halako beste ekintzak ere egiten dituzue? Bai, urtean zehar egiten ditugu, bai. Hori ja, auzo bakoitzak bere kabuz egiten ditugu ekitaldiak, egiten dugu normalean udaberrian egiten dugu auzoko jai bat, edo egiten ditugu baita ere zozketaren batzuk, edo ekitaldiak urtean zehar egiten ditugu, bai. Eta emaitzak ematen dituzte? Bai, jendeak harrera ona dauka gauza hauekin. Iaz, adibidez, bideo bat egin genuen baita musikarekin, eta pizkat biralizatzeko, eta ikusteko hemen gaudela, ez? Orduan, izango zenuke jendeak mantentzen duela auzoan erosteko ohitura hori edo? Bai, nolakoa da egoera, adibidez zuen kasuan? Nik uste dut, azkenean gaur egun erosteko kanal berriak etorri dira, interneta eta, baina nik uste dut balioan jarri behar dugula baita ere hurbiltasuneko merkatariek egiten dugun lana, eta jendeak eskertzen du, nolabait gertutasuna hori da, alde batetik, eta gero batez ere profesionaltasuna, hori da baloran jartzen dutuguna. Orduan, uste duzu, denda txiki hauek ez daudela arriskuan eta etorkizunean jarraituko dutela existitzen? Bintzat hori da nik uste dudana, eta hortarako postua egiten dugu, bai. Orduan, orain ez dakit nahi baduzu zergatik konbidatuko zenuke jendea feria hontan parte hartzera edo? Nik uste dut jendearentzat aukera onak egon behar dira, erosketako aukera onak, eta nik nahi nuke konbidatu Iruñerriko jendea, hurbildu dadin, dendetara, eta nik uste dut batez ere horregatik, aukera oso interesgarriak egon behar direlako. Eskerrik asko, hona etortzeagatik, eta ea nola doan edizio berri hau. Bale, mila esker zuei gonbidatzeagatik. Bukatzeko errepasatu dezagun aste hontako agenda. Aste osoan zehar, punto de vista jaialdia ospatzen ari da. Eta honen barne, larunbatean, Oskar Alegriaren zumikiri dokumentala eskainiko da 4:00 Baluarten. Gaur, bestalde, ipuin kontalaria egongo da 6:00 Berriozargo liburutegian. Gaur ere eta arratsaldeko 6:00 Bentura Ruiz ipuin kontalaria egongo da Arangurengo kulturetxean eskolako mantala arrosa saioarekin. Gaur ere baina 8:00 irriziklo jardunaldiaren barne, antzerki eskolan Ama Alulur sorgin baten ametsak antzezlana eskainiko da, eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Ostiralean, Bentura Ruiz ipuin kontalaria egonen da Artikako liburutegian, berdin zait zein koloretakoa den saioarekin arratsaldeko 6:00. Ostiralean ere baina 8:00 Atarrabian, Bardoen bertsolari txapelketako saioa egonen da. Hurrengo egunean, larunbatean 6:00 Antsoaingo antzokian, haur eta gaztetxo kantari txapelketaren saioa eginen da. Eta iluntzean, 8:30 Zentral Aretoan, Entol Sarmientoren kontzertua egongo da. Orain, eta gaurko saioarekin bukatzeko, Beietz taldearen bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker, oregoteagatik eta bihar arte.
Isiltasunaren semeak builarriaren bidaide Izarren taldekoak bizitzaren maitale Begira daukarren aurkakoak ahularen astalpe Amets puskaz agindakoak gure bidearen sortzaile Jasotako harrikadek ez digute jadanik minik ematen Gu ere heroi anonimoak guregan sinisten dugunak Iraganari uko egin gabe gure etorkizunaren jabe Itxasu zabaletan barrena borroka isilietan zaildua Apal bezain handiak gureak dira kaleak Ardokeria